Sail ofizialean lehian ziren 16 pelikula eta 16 pelikula ja dagoeneko danak ikusi ditugu. Azkeneko biak hemen antzoki izarrean, batetik Mike Leigh Britaniarraren Hard Truth eta bertan kontatzen da nola emakume bat dagoen erabat muturtuta munduarekin haserre eta oso elkarrizketa biziak eta bueno, umore britaniarrarekin lotutak benetan interesgarria pelikula. Mike Leighek baitu dauneko 81 urte eta atzo ikusi genuen Costa Gabrasek ere 81 urtekin ze jaiotasuna duen pelikulak egiten, ba Mike Leigh ere baditu bere urteak, esan bezala 81 eta aktorea Marian Jean-Baptiste egia san oso interesgarria bere lana, oso aktore ona eta aktorea Londreskoa eta pelikulak, bueno, ez da erabat biribila, baina nahiko gustora ikusi dugu. Eta beste pelikula, ba Pamela Anderson protagonista duena, hori da The Last Showgirl, Gia Coppolak zuzendu du, Francis Ford Coppola maisuaren bilobak egin duena eta hori erdipurdizkoa iruditu zait. Ez nau erabat asebete eta gero gaina Pamela Anderson badirudi bai interpretazioa bueno, hobetu duela edo ez dela garai bateko Pamela Anderson, baina bere ahotsa ere momentu batzuetan pixkat txigarria eta gero Jamie Lee Curtis aktorea ere ez dakit pixkat dekadentzian dagoen pertsonai batena egiten du eta pelikula ba, azkenean ez du hainbeste kontatzen, nolabait ere showgirl batzuk ikuskizun bat kabareteko ikuskizun bat iztera doa eta hor pixka bat drama hori nola gainberan joan den Pamela Andersonek interpretatzen den pertsonaia ez dut uste sarien ba, bukaerako larun batean emango dituzten sari horien artean Pamela Andersonen pelikula izango denik. Dena dela, 16 pelikula horiek azertu behar dugu zein dan onena, zein dan sarietatik gertu ibiliko dana, eta hori biharko bideoan kontatuko dizuegu, eta bale, ba, bilar arte!